gutxi gora bera, banekien, ba, badaukagolako selekzioko kriterio batzuk, eta ba, negu osoan zehar aurretik joan naiz nik, lehenengo. Orduan ikusten nuen, ba, negongo nintzela eta zaila zela ez joatea. Baina ala ere esatean, ba, alibi hori daukazu ez, segurua dela, eta oso pozik. Arazoa da, ba, ez zirkuito batean egiten denez, normalean 50 kilometrotan, ba, denbora asko izaten denez, ba, atzekoak doblatzen bazaitu, ba, pistatik atera egin barzala. Orduan, ba, nik uste ez dudala bukatuko, baina alik eta aurrutien iristen saiatuko naiz. Ba, nik uste garrantzitsuna niretzat dela, ba, karrera bukatzerako momentuan pentsatzea eta esatea, ba, aldudan guztia eman dudala eta nire posibilitatearen barruan dauden dagoen guztia egin dudala. Noski, ba, esprinean adibidez, nik uste ba, hainbat herrialde atzera guztia garrantzitsua izango dela. Baina batez ere esperientzia bizitzera, esatik badakit ez dela nire maila eta nik uste dut joko honetan, ba, esperientzia hartu behar dudala eta motivazioa hurrengoetan ja disputatu behar izateko.